Gaurkoan, sinuaren eta kosinuaren teoremak nola aplikatzen diren ikasiko dugu. Adibideekin hasi aurretik, teorema bakoitza noiz erabiltzen den gogora ekarriko dugu. Dena den, aurretik, kanalean eskuragarri duzuen edozein angeluren arrazoi trigonometrikoak izeneko bideoa ikustea eta ulertzea ezinbestekoa izango da honako bideo hau ulertu ahal izateko. Sinuaren teorema noiz erabiliko dugu? Bi baldintza hauetako bat betetzen denean. Triangeluaren bi alde eta alde hauetako baten aurkako angelua ezagunak direnean, edo triangeluaren bi angelu eta angelu hauetako baten aurkako aldea ezagunak direnean. Bi baldintza hauetako bat beteko bagenu, sinuaren teorema erabiliko genuke. Eta sinuaren teoreman honako formula hau aplikatzen da. Kosinuaren teorema noiz erabiliko genuke? Bi baldintza hauetako bat betetzen den kasutan. Edo triangeluaren hiru aldeak ezagunak direnean, edo triangeluaren bi alde eta hauek osatzen duten angelua ezagunak direnean. Kasu horietan, kosinuaren teorema erabiliko genuke. Bi teoremetatik zein aukeratu behar dugun praktikatzeko, honako adibide hau garatuko dugu hasteko. Hiruki hau ez da zuzena. A aldea eta B aldea ezagutzeaz gain, B angelua ere ezagutzen dugu. Zein teorema aplikatu daiteke? Sinuaren teoreman gogoratu triangeluaren bi alde eta hauetako baten aurkako angelua ezagunak izan behar dutela aplikatu ahal izateko, edo triangeluaren bi angelu eta hauetako baten aurkako aldea ezagutu behar ditugula. Kasu honetan, baldintza hau ez da betetzen, baina naranjaz markatutako hau betetzen da. Dena den, kosinuaren baldintzak ere irakurriko ditugu. Esan dugunez, kosinuaren teorema erabili ahal izateko triangeluaren hiru aldeak ezagunak izan behar dute, ez da kasua. Edo, triangeluaren bi alde eta hauek osatzen duten angelua ezagunak izan behar dute. Ez da betetzen. Horregatik, badakigu, kasu honetan, sinuaren teorema erabili beharko dugula ebazpenarekin jarraitzeko. Behin, zein teorema erabiliko den erabakita, datuak formulan ordezkatuko ditugu. A aldearen neurria zati sinua, berdin, B aldearen neurria zati sinu 30 ezaguna delako, berdin, C aldearen neurria zati sinu C. Kasu honetan, formularen zati hau erabiliko dugu A angelua kalkulatzeko. Ez ezaguna askatzeko, zatitzen dauzkagun gaiak berdintzaren beste aldera bidertzen pasako ditugu, eta sinua bakarrik uzteko, bosta berdintzaren beste aldera zatitzen pasako dugu. Lau bider sinu 30 zati bost kalkulagailuz egingo bagenu, 0,4 dela ikusiko genuke. Orain, A angelua askatzeko, sinuaren aurkako eraiketa egingo dugu berdintzaren beste aldean. Hau da, arku sinua. Angeluaren balioa, arku sinu 0,4 kalkulagailuz eginda lortuko genuke, eta horrela dakigu, 23,48 gradukoa dela angelu hau. Jarraian, C angeluaren balioa kalkulatzeko barne angeluen batura 180 dela jakinda, 180 ken 30 ken 23,48 egingo genuke. Modu honetan badakigu C angeluaren balioa 126,42 gradukoa dela. Adibide honekin bukatzeko, C aldearen neurria kalkulatzea falta zaigu, eta hau egiteko sinuaren teorema edo kosinuaren teorema erabil dezakegu. Zergatik, aurrez aipatutako baldintzak betetzen direlako, bai sinuaren teoremaren kasuan eta baita kosinuaren teoremaren kasuan ere. Nik oraingoan sinuaren teorema erabiltzea aukeratu dut, eta ondorioz, datuak formulan ordezkatu ditut. Kasu honetan, formularen zati hau erabiliko dut C aldearen neurria kalkulatzeko. Ez ezaguna askatzeko dagozkion eraiketak egingo ditugu, eta C aldearen neurria 8,05 zentimetrotakoa dela ikusiko dugu. Modu honetan, adibide honetako triangelu ez zuzena ere ebatzita geldituko litzaiguke. Honako adibide hau garatuko dugu. Gogoratu, hirukia zuzena ez denez,
sinoaren teorema edo kosinoaren teorema erabili behar dugula. Eta horietatik zein aplikatu daitekeen erabaki beharko dugula hasteko. Sinoaren teoremako bi baldintzetatik bakar bat ere ez du betetzen adibide honek. Baina kosinoaren teorema aplikatzeko dauzkagun baldintzetatik bigarrena betetzen da. Kasu honetan, triangeluaren bi alde, A eta B aldeak, eta hauek osatzen duten angelua, C angelua, ezagunak dira. Horregatik, kosinoaren teorema aplikatuko dugu triangelu honen ebazpenarekin hasteko. Behin kosinoaren teorema aplikatuko dugula dakigunez, kosinoaren teoreman dauzkagun datuak ordezkatuko ditugu. Kasu honetan, C aldea ezaguna denez aldatu gabe uzten dugu, berdin, A aldea berbi gehi B aldea berbi, ken, bi bider A aldea bider B aldea, bider kosinu C izango da kasu honetan. Gogoratu hemen adierazi dugun aldearen aurkako angelua adieraziko dugula kosinoarekin batera. Kasu honetan, 108ko angelua. Formulan datuak ordezkatuta dauzkagunez, C da daukagun ez ezagun bakarra. Eta hau askatzeko, pausoka eraiketak egingo ditugu, eta modu honetan, Cren balioa kalkulatuko genuke. 1564,87 metrokoa izango da C alde hau. Triangeluaren ebazpenarekin jarraitzeko, B angelua kalkulatzeko, sinoaren teorema edo kosinoaren teorema erabil dezakegu. Azken batean, adibide honek dagoeneko bai sinoaren teoremarako eta baita kosinoaren teoremarako baldintza desberdinak betetzen dituelako, eta nik sinoaren teorema aplikatzea erabaki dut. Sinoaren teoremako formulan datuak ordezkatuko ditugu, eta nire kasuan formularen zati hau erabiliko dut B angeluaren balioa kalkulatzeko. Ez ezagun hori askatzeko, zatitzen dauzkagun aldagaiak berdintzaren beste aldera bidertzen pasako ditugu hasteko, eta sinu bea bakarrik uzteko, 1564,87 hemen bidertzen daukagunez, beste aldera zatitzen pasako genuke. 1200 bider sinu 108 zati 1564,87 kalkulagailuz eginda, 0,729 dela ikusiko genuke. B angelua askatzeko sinuaren aurkako eraiketa egingo dugu berdintzaren beste aldean, hau da, arku sinua, eta horrela, B angeluaren balioa 46,82 gradukoa dela kalkulatuko genuke. Adibidearekin bukatzeko, A angeluaren balioa kalkulatzea faltako litzaiguke, eta horretarako, triangelu baten barne angeluen batura 180 dela jakinda, honako eraiketa hau egingo dugu. 180 ken B angeluaren neurria 46,82, ken C angeluaren neurria 108. Modu honetan, A angeluaren balioa 25,18 gradukoa dela ikusiko genuke, eta triangelua guztiz ebatzita geldituko litzaiguke. Orain, ekin lanari, hurrengora arte.